Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko seirak izateko 12 minutu falta diren honetan, Viktor Estebanen inguruko bideoa egingo dugu. Gaur jokatuko du azken partida bere herrian, Ezkarain debuta egin zuen lekuan, eta bere inguruko bideoa egingo dugu. Viktor Esteban Tertzilla, Ezkarain jaio zen 1983ko martxoaren 16an, Asegartze enpresarekin egin zuen debuta, gero Baikora igaro zen eta bere profesional ibilbidea Aspen amaituko du, 30 urterekin. Debuta 2013ko ekainaren 22an egin zuen, bere herrian hain justu ere gaur pilota utziko duen lekuan, pilota profesionala utziko duen lekuan, Ezkarain, eta bere profesional ibilbidearen aurretik, amaterretan, 2010ean Errege Kopako txapelduna izan zen senior mailan, gero Diario Basko torneoko txapelduna ere gazte mailan, 2012ean 22 urte zazpiko munduko txapelketa irabazi zuen, eta 2013an Grauniko binakako txapelduna izan zen senior mailan, beraz, jada afizionatuetatik palmares edo sari garrantzitsuekin igaro zen profesionaletara, eta profesionaletan esan bezala debuta 2013ko ekainaren 22an egin zuen. Gainera ordurako bere anaia Gorka Esteban, hori ere urte luzez pilotari profesional izandakoa jada maila horretan zen, eta bere lehenengo txapelketa 2013ko lauterdiko promoziokoa izan zen. Bertan, lehenik eta behin, kanporaketa bat jokatu zuen Tolosan Iñaki Izaren aurka, kasu honetan 28-9, irabazi zion, baina gero Gorka anaiak kanporatu zuen 28-9 Bilbon irabazita, gero, barkatu ez, Gorkak ez zuen kanporatu, gero Jakari 28-11 irabazi zion, baina gero Riko laugarrenaren aurka galdu egin zuen 28-10, eta ondorioz ezin izan zen finalerdietara iritsi. Urrengo urtean, kasu honetan 2014an, Untoriarekin jokatu zuen binakako txapelketa, eta sei bikoteetatik hirugarren geratu ziren, eta finalerdietan lehen partida Gorka eta Merino lehenaren aurka 22-21 galdu zuten, bigarrenean Mendizabal eta Tolosari 22-19 irabazi zieten, eta azken partidan Jaka eta Arrezustaren aurka 22-17 galdu zuten, eta ondorioz finalerdietan kanpoan geratu ziren. Bere urrengo txapelketa, kasu honetan, buruzburukoa izan zen, 2014ko buruzburuko promozio txapelketa, Iturriagari 22-14 irabazi zion lehenik eta behin, gero Mendizabal hirugarrena ere final laurdenetan 22-21 kanporatu zuen, baina Ibaizabalaren aurka Iruñean finalerdia galdu zituen, eta 22-9. Puntu honetan, esan behar da, Viktor oso pilotari esplosiboa izan dela, ez da, eskuin oso biziko pilotaria, urterik urte ere, profesionaletan urterik urte ere teknika hartzen joan dena, eta tantoak amaitzeko erraztasun handia zuena, eta pilota hartzen zuen bakoitzean astindu egiten zuena. Hor gero ere, gero ikusiko dugu, baina askotan falta izan zaio, ez, oztasun hori eta garaipenaren aurrean oztasun hori. Azken finean hor izan zen partida bat Julen Retegiren aurka, gero bere txapelketak errepasatzen joango garen enean ikusiko dugu eta iritsiko gara ere partida horretara. Baina horixe, behar bada pilotari oso beroa, beti tantoa, beti erasora joan nahi izan duena, eta urterik urte pixkanagan ikuste hori ikasten joan dena.
Gero, 2014an Lauterdiko promoziokoa ere jokatu zuen, lehen partida utzi egin behar izan zuen, jada ez zuen beste partidarik jokatu, Rezustaren aurka galdu egin zuen, eta etzen, partida hori etzen jokatu. Gero, urrengo urtean, kasu honetan 2015. denboraldian, iritsi zitzaion lehen txapela, lehenik eta behin Iturriagarekin jokatu zuen binakako txapelketa, eta kasu honetan multzoko lehenak izan ziren final laurdenetako ligaxkan. Final erdietan ordea Rico eta Larunberen aurka lehen partida galdu egin zuten, bigarren partida ere Mendizabal eta Urruzolaren aurka, eta ondorioz kanpoan geratu ziren, hirugarrena ere gainera galdu egin zuten Jaka eta Tolosaren aurka 22-20. Baina gero buruzburukoa iritsi zen. Buruzburuko promozioko txapelketa. Eta hor, pilotan erreboluzioa, gero erreboluzioa egingo zuen Iker Irribarriari finala irabazi zion, baina aurretik pasa behar izan zituen beste kanporaketa batzuk, noski Gorka Anaiari Santo Domingon 22-12 irabazi zion, eta Mendizabal hirugarrenari final erdietan 22-17, eta gero gainera finalean denak xehatzen astintzen ari zen Iker Irribarriari 22-17 irabazi zion, eta zalantzarik gabe balentria handiko garaipena izan zen hori Viktorrentzat, eta horre gainera hurrengo urteetan lehen mailan jokatzeko aukera ere eman zion, orain joango gara horretara. Lauterdikoa ustez lehen mailan jokatu zuen, baina lehendabiziko partidan jada Jaunarenaren aurka galdu egin zuen 22-20, baina hurrengo urtean jada 2016. denboraldian ez zuten lehen mailan sartu, oraindik uste dut ez da bigarren mailan ere. Baina, noski, aurreko urtean buruzburuko promoziokoa irabazteak hurrengo urtean lehen mailakoa jokatzera ekarri zuen. Eta hemen lehen partida Elezkan hori irabazi egin zion Logroñon 22-19, baina bigarren partidan gaur egun izar nagusia den Jokin Altunak, eta gainera agurreko partida bere aurka jokatuko duen Jokin Altunak 22-3 xehatu zuen, eta ondorioz ezin izan zuen aurrera egin Viktorrek. Gaur egun gainera buruzburukoa ligia formatuan da, orduan kanporaketa formatuan zen, eta ondorioz agur esan behar izan zion Viktorrek. Lauterdian ere lehen mailan ipini zuten, eta kasu honetan final zortzirenetako ligaxkan edo kanporaketan Viktorrek Untoriari irabazi zion Bergaran 22-17. Gero ordea Etxebarrin Irribarriaren aurka galdu zuen, Altunak ere irabazi egin zion, eta gero Urrutiko Etxeak ere irabazi, eta ondorioz ligaxkan kalera joan zen. 2017. urtean oraindik ere ez zuten lehen mailan sartu Viktor Esteban, ez da bigarren mailan ere hor tartean ibili zen, baina buruzburuko txapelketan bai. Eta hemen lehen partida Untoriari 22-8 irabazi zion, baina bigarrenean Rezustaren aurka final zortzirenetan 22-19 galdu, eta ondorioz kalera joan zen. Lauterdian, 2017. urtean Jakari 22-4 erraz irabazi zion lehen mailako txapelketan, gero Elezkan hori ere irabazi egin zion Amultzoan, eta hauxe izan zen behar bada Viktorren urterik onena buruzburukoari dagokionez lehen mailan. Izan ere, Olaizolari 22-21 irabazi zion. Gero ordea Bengoetxearen aurka galdu zuen, eta ezin izan zuen zerara iritsi, ezin izan zuen final erdietara iritsi, baina hau izan zen zalantzarik gabe buruzburu eta lauterdikoari dagokionez Viktorren urterik onena.
2018an lehen da biziko aldiz sartu zuten lehen mailako txapelketan, kasu honetan Albisurekin jokatu zuen eta gainera ez ziren sailkatu, uste dut ez ziren sailkatu, bosgarren postuan geratu ziren bi garaipenetara, kasu honetan Olaizola eta Imaz izan ziren laugarrenak eta bi garaipenetara, eta ondorioz ligaxkan agur esan behar izan zion. Gero Untoriari berriz ere sorian irabazi egin zion buruz burukoan 22-8 eta Arrezustaren aurka berriz ere 22-19 galtzea egokitu zitzaion 2017. 2018an gaude, jada dispersatu egin naiz hemen. Retegiren aurka hemen dator pixka bat Victorren bero aldi horren adibideetako bat. 21-14 joan zen Retegi biren aurka irabazten Eibarren, eta 22-21 galdu zuen. Hori kolpe latza izan zen, zalantza izpiri gabe Victorrentzat. Eta ondorioz agur esan behar izan zion buruzburuko horri, esku eskura edukita, esku eskura, baina ezin izan zion irabazi. Eta gero Lauterdikoa jokatu zuen 2018an, kasu honetan Retegiri 22-17 irabazi zion, eta gero gainera ligaxkan sartu zen. Gainera Ezkurdiaren aurka galdua zuen ere berriz ere Aimar Olaizolari irabazi egin zion 22-17, eta baina Altunaren aurka partida erabakigarrian galdu egin zuen 22-9. 2019. Urtean berriz ere ez zuten sartu lehen mailan, binakakoan ez da promozioan ere, eta ondorioz bere urrengo txapelketa buruz burukoa izan zen. Hemen Bakaikoari 22-13 irabazi zion Ezkarain lehen partida, baina Irribarriaren aurka Eibarren, egia da, Irribarria bi aldiz eta gero txapeldun izango zena, oso estu hartu zuen 22-20 irabazi zion Irribarriak. Eta buruz burukoan Victor zertzeladak utzi dituen pilotaria izan da, zalantza izpiri gabe. Eta gero Lauterdian Irribarriari zaian 22-7 irabazi zion 2019an, eta horrek beta eman zion ligaxkan sartzeko. Ordea Jakaren aurka 22-14 galdu zuen, Peio Etxeberriak ere 22-16 irabazi zion, eta Altunak erraz irabazi zion Irunen, eta ondorioz ezin izan zuen aurrera egin 2019 urtean. 2020 urtera goaz, hemen ere ez zuten txapelketan sartu Victor, ez lehen mailan ez da bigarren mailan ere binakakoan. Gainera buruzburukoan, beno, zer esan, buruzburukoan ere ez zuten sartu, izan ere urte hau oso atipikoa izan zen, eta Victorri enpresak kontratua amaitutzat eman zion, hor grebako kontu horiekin eta abar. Victor ere horren biktimetako bat izan zen, Mari Ezkurrena, Laso eta Eskirozekin batera. Eta hauxe izan zen, ustez, ez gero beste bat jokatu zuen, beste binakako bat Victorrek. Eta hemen jada profesionaletako ibilbideari behin-behinean behintzat amaiera eman zion Victorrek. Gero 2021 urtean binakakoan ere ez zuten sartu, oraindik ere Baikorekin, barkatu, Asperekin ezpaitzuen sinatu, edo sinatua zuen, enaiz gogoratzen. Baina gero bere azken txapelketa Gaskuerekin jokatu zuen, kasu honetan promozioan. Hirugarren geratu ziren ligaxkan, eta horrek playoffa jogatzeko bide eman zien. Larraintzaren gainera irabazi egin zieten Alberdi eta Uriondori playoffetan, baina gero 22-13 galdu zuten Bakaikoa eta Elizegiren aurka, eta hauxe izan zen Victorren azken txapelketa. Hala ere esan behar badago, San Mateoetan eta asko nabarmendu den pilotaria izan dela Victor, gainera San Mateoetako txapelketa bat ere irabazi zuen, eta beraz pilotari,
historikoa, Victor Esteban, pena, agur esan behar izatea hogeita hamar urterekin orain beste ibilbide bat emango dio hasiera, Erlezain hasiko da, eta zorterik onena opa diogu noski kirolunea kanal honetatik Victorri, beti aurpegia erakutsi duen pilotaria izan baita, beti jarrera zorrotza ona erakutsi duen pilotaria, zailtasunen aurrean beti aurpegia eman duena, eta zalantzari gabe pilotari estimatua pilota zaleon artean. Hauxe beraz, Victorren inguruan esan behar genuena, urrengoan gehiago izango duzue kirolunea kanal honetan, bitartean ongi izan agur.